Ikasi ditzagun ipuinak. Ziripot eta Mielontxin. Orain dela urte asko eta asko, Ziripot izeneko gizon bat bizi zen Lantzeko herrian. Gizon potolo-potoloa zen Ziripot. Ia ezin zuen ibili ere egin. Hortik atera kontuak zein gizena eta makala zen. Baina gizon patxadatsua eta alaia zen Ziripot, eta denek maite zuten herrian. Hain gizena eta baldarra zenez, ez zen lanerako gauza, baina gauza bat egiten zuen ondo Ziripotek. Ipuinak kontatu. Ipuinen truke herritarrek jatekoa eta edatekoa ematen zizkioten Ziripoti. Tori, Ziripot, gaur gazta puska bat eta ogia ekarri dizkizut, esaten zion batek. Eta nik ardo pitxer bat, beste batek. Beste batek haragi egosi pixka bat ekarriko zion, eta hurrengoak katilukada bat salda bero. Eta orduan Ziripotek ipuin polit bat kontatzen zien esker onez. Bake ederrean eta pozik bizi ziren denak Lantzeko herrian. Baina egun batean, Mielotxin izeneko erraldoi bat azaldu zen, eta harekin Zaldiko etorri zen, erdi gizon, erdi zaldi zen izaki bat. Zakarra eta gaiztoa zen Mielotxin, eta deabrua bera bezain bihurria Zaldiko. Etorri orduko, herritar guztiak bildu zituzten herriko plazan eta hala esan zien Mielotxinek trumoia bezalako ahots beldurgarriaz. Hemendik aurrera, guk agintzen dugu herri honetan. Eta entzun ongi guztiok! Zuetako bakoitzak zerbait ekarri beharko digu etxetik egunero, egunero. Bestela! Egin zien mehatxu Mielotxinek. Jendea marmarka hasi zen protesta eginez, baina Mielotxinek isilarazi egin zituen berehala. Ixo, demonio kaikuak! Eta hobe duzue gure aginduak betetzea! Esan zuen garrasika Mielotxinek. Jende guztia beldurturik zegoen. Eta Mielotxinek agindutakoa betetzen hasi ziren guztiak. Mielotxin eta Zaldiko plazaren erdian jartzen ziren egunero, eta herriko jendeak zerbait eramaten zien etxetik. Ziripot zen ezer eramaten ez zien bakarra. Gaixoak ez baitzuen zer eramanik. Behin, hala esan zion Mielotxinek Ziripoti petral-petral eginda. Aizu, potolo! Zatoz hona! Ziripot gizara joa makal-makal hurbildu zen. Zuk zergatik ez diguzu ezer ekartzen, eh? Galdetu zion zakar-zakar Mielotxinek. Ezer ez duenak ezin ezer eman, erantzun zion Ziripotek. Aizu, tontolo potolo! Gurekin txantxa gutxi gero, eh? Egin zion garrasi Mielotxinek. Zaldiko ere haserre zegoen. Eta Ziripotengana joanez, ostiko bat eman zion bere zaldi hanka haiekin. Tori! Guri adarra jo nahi izateagatik! Ziripot gaixoa lurrera erori zen. Altxatzen saiatu zen, baina alferrik. Baldarregia zen bere gorputz potolo hura mugitzeko. Bitartean, Mielotxinek eta Zaldikok barre egiten zioten Ziripot gizara joari. Altxa zaitez lurretik, potolo kokolo! Esaten zioten burlaka. Gaua etorri zen, eta denak etxera bildu ziren. Mielotxin eta Zaldiko ere lotara joan ziren. Herria hutsik zegoen. Ziripot gaixoa bakarrik geratu zen herriko plazan, lurretik altxa ezinik. Inork laguntzen ez bazion, han igaro beharko zuen gau osoa. Baina gauerdian herriko jendea agertzen hasi zen isil-isilik. 7 gizonen artean zutik jarri zuten Ziripot. Ez dago eskubiderik! Honek ezin du horrela segi! Kexatu zen emakume bat. Baina zer egin dezakegu guk? Oso ahulak gara mielotxin erraldoiari eta zaldikori aurre egiteko, esan zuen gizon batek. Denak isilik geratu ziren. Orduan Ziripotek hitz egin zuen. Erleak ere oso txikiak eta ahulak dira banan-banan hartu ezkero. Baina erlauntzako erle guztiek eraso egin ezkero nor ez da izutzen? Berehala ulertu zuten herrikoek Ziripotek adierazi nahi izan ziena. Beraiek ere erleak bezain ahulak ziren banan-banan hartu ezkero. Baina denak elkartzen baziren, erraz menperatuko zituzten mielotxin eta zaldiko. Etxera joan eta igitaiak, aitzurrak eta sardeak hartu zituzten. Eta gero mielotxin eta zaldikoren bila joan ziren denak batera. Zaldikok ordea, ihes egin zuen, zaldi hankekin erraz egiten baita korrika. Baina mielotxin erraldoia harrapatu egin zuten. Herritarrek damutzeko eta barkamena eskatzeko esan zioten mielotxini. Baina mielotxinek harro-harro erantzun zien. Ni damutzeko eta zuei barkamena eskatzeko! Ez horixe! Kakanarru halakoak! Ikusiko duzue! Ikusiko duzue! Egin zien amenazu. Orduan epaiketa egin zioten mielotxini herriko plazan. Eta denek aho batez erabaki zuten erraldoia sutan erre behar zela. Eta halaxe egin zuten. Dena pasatu zenean, lasaitasuna itzuli zen berriro ere herrira. Ziripotek kontu zaharrak eta ipuinak kontatzen jarraitu zuen, eta berriro pozik eta zoriontsu bizi izan ziren Lantzeko herrian. Ziripot, ziripot, ziripot maitagarria. Kontalari, kontalari, kontalari miresgarria. Galdu duenak ipuinaren haria. Asma dezala beste bat berria.